Arrizabalaga, EAJaren Gipuzko Buru Batzarreko presidentea. Arrizabalaga andrea, egunon ongi etorri. Egunon guztiei. EITB Focus inkestaren datuak ari gara gaur goizean xehetzen, udal eta foru hauteskundetarako urtebete falta dela. Gipuzkoaren kasuan, EAJari gorakada aurre ikusten dio inkestak, 2 puntukoa, baina EH Bildu jarraituko lukelen indarri izaten, eurak ere gora eginda apur bat, ze irakurketa egiten duzu? Bueno, a ber, ez dut uste datu berririk edo ikaragarri berririk ematen digunikan inkestak. Guk gehiago egiten duguna da nondik norakoaren edo egiten ari garen bilakaeraren azterketa bat. Eta ikusten duguna da, gorantz goazela, poliki-poliki, eta orain momentu honetan inkesta hau eta azken bolatsuan egin diren beste batzuk ikusita eta alderatzen baldin baditugu, adibidez 2025ko bukaera aldian egindako beste batzuekin ikusten duguna da Gipuzkoan Eusko Alderdi Jeltzalearen eta EH Bilduren arteko tartea arrakala txikitzen ari zaigula, eta hori dela tendentzia. Eta gainera oraindik ere urtebete geratzen da hauteskundetarako. Eta EH Bilduren botua soziologoek esaten dutenez beti dago oso aktibatuta, inkestetak horrela agertzen da. Eusko Alderdi Jeltzalearena ez da hainbeste antzematen, eta beraz denbora daukagu, jokua daukagu, alderdia Gipuzkoan indartsu dago, etorkizuneko proiektu ere badaukagu, eta ze esango dizut. Orain dela zenbat denbora, hilabete bat gutxi gora bera izango da, Gipuzkoar askok eta neu tartean Sevillan egoteko aukera izan genuela, eta oso ondo pasatzeko, ez ginen favoritoak, eta koparekin etorri ginen bueltan. Inkesta honek azpimarratzekoa da Eider Mendoza diputatu nagusiaren balorazio oso ona erakusten duela. Agintean den agintari batentzat 6,2 nota ona izan ohi da, gutxitan lortzen da hori, baina hala ere EAJ ez da bozkatuena. Ez dakit marka arazo bat egon nahi daitekeen alderdiarekin berarekin beste indar bat izateko bozkatuena edo? Ez dakit, politikan eta hauteskunde gora beretan faktore askok zerikusia edukitzen dute, eta batzuetan ez dira faktore objektiboak izaten. Giro bat sortzen da momentu puntual batian, eta giro baten jarraipena eginez, jendearen aukerak, edo aukera teorikoak behintzat inkestetan azaltzen direnak, erabatekoak edo bestekoak izan daitezke. Eider Mendozak, balorazio oso ona dauka, eta postekoa da, izan ere Eider Mendoza oso diputatu nagusi ona izaten ari da Gipuzkoarentzat, benetan dena ematen ari da, eta, jendeak hori ikustea bere horretan oso posgarria da, guretzat, dudik gabe. Donostiako alkatearen kasuaren abarmentzekoa da, Jon Insaustirena, urterdia pasa darama karguan, eta kasu honetan ere 6 nota bate aurre ikusten da. Ez dakit errelebo hortan asmatu dela iruditzen zaizuen, ze irakurketa egiten duzuen, eta honek berresten ote duen datorren urterako hautagai bezala. Horrelako erreleboa esaten dezuzuk, ez? Eneko Goia ordezkatu behar izan genuenean, egia esan izan momentu erraza, politikara dedikatzen garen guztiok, eta honetan sartzen ditut punta batetik beste ainoko guztiak. Pixkat konservadoreak izateko joera izaten dugu, eta mugimendu berritzaile handiegirik ez egiteko kontu zibiltzen gera, ez? Baina nik usten dut, Eneko Goia alkate ona eta handia izan zela 10 urtetan Donostiarentzat, eta Jon Insausti biztan da, aukera egokia suertatu dela, eta hori frogatzen ari dela, 6 hilabetetan dagoeneko notoriedadea ez ezik, bere aldeko iritzi maila handi bat lortu du, inkestak hala dio, eta oso ondo ikusten dugu lanean. Eta benetan buru belarri Donostiarentzat eta Donostiarrentzat daukan guztia emanez, eta hori da alkate batei eskatu behar dioguna. Zalantza gutxi egiten du inork, datorren urtean bera izango dela hautagai, barne prozesuak berrestea falta da, ez da? Mundu guztiak honezke badaki Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesuak lantsuak izaten direla, eta bere denporak eta bere kuestioak behar izaten dituztela, eta azkenean alderdikideek daukatela, ez? Beti ere erabakia, baina zintzo hitz eginda nik ez dut aurre ikusten puntu honetan sorpresa handiegirik.
Nik uste dut Jon Insausti ez dela izan 6 hilabeterako edo urte beterako izendatutako alkate bat, baizikan eta dela Donostiaren etorkizunerako alkaterik onena eta Eusko Alderdi Jeltzaleak hiriari eskaintzen dion aukera egokiena. EITB Fokusek erakusten duen beste datu bada, erakunde gehientsuenetan zuen bazkide den Alderdi Sozialistari beherakada bat etorriko zaiola, puntu terdi ingurukoa Batzar Nagusien kasuan. Nolanahi ere, zuen datorren urteko hauteskunden ondorengo irudikapen horretan, zuen lehentasunezko bazkide izaten jarraituko du Alderdi Sozialistak, hori daukazue buruan? Bueno, nik eta uste horrela dela beti esan izan dut, hauteskunde bakoitzaren emaitzak markatzen duela ondorengo eszenatokia. Hori horrela izan da, egia da Alderdi Sozialistarekin dagoeneko urte asko daramagula, erakundeetan gobernuak eratzen eta gobernatzen, lankidetzen. Eta formula eraginkorra, frogatu dela. Ez gara, bi alderdi gara, horrek esan nahi duna da, bi ikuspegi ezberdin defendatzen ditugula. Ezberdintasun hoien artean dudigabe nabarmenena da, bakoitzaren posizio nazionala, hori horrela da, ukaezina. Eta hortik anarago, noizean behin istilu txiki batzuk eta arazoren bat edo beste, sortzen zaigu, azken boladan aurrek urteetan baino behar bada zerrezan handiago ematen ari direnak, baina kudeatzen ditugu normaltasunez hartu ere bai, eta funtzionatzen duen formula batei errespetua sortzaio, eta guk usten dugu hori horrela dela. Beraz, oraindikan ere horren inguruko erabakirik hartu gabe daukagu, baina gauzak normal, gauzak ondo iruditzen zait, bideak jarraipen auki dezakeela. Orain dela gutxi handu ezaren azalpen batzuk, adierazpen batzuk entzun ditut, eta antzeko zerbait esaten du. Asteuntan Bartzelonan egin duen gozari batean egin ditu adierazpen batzuk, esanez bere lehentasuna ere, edo Alderdi Sozialistaren hori litzatekela. Kontua da, Batzar Nagusietan Uniotan, EAJ PSek beste bi botoren beharra izan ohi duela gehiengoetara iristeko. Eta inkesta honek, eta momentu askotan Podemosek bi botoiek, besteak beste zerga erreforman eman izan ditu. Ezker Konfederala inkesta honek uzten du Batzar Nagusietatik kanpo. Eta hori bermatzen baldin bada, geratuko lirateken indarrak lirateke 4, EAJ PSE, EH Bildu eta PP. Alderdi Popularrarekin akordioak lortzeko prest zeundekete? Begira, guk Gipuzkoaren onerako jardutzen dugu. Ona dena aurrera ateratzen, eta ainona iruditzen ez zaiguna, bertan bera lagatzen. Horretarako batzuekin zein besteekin guztiekin saiatu izan gera eta saiatzen gera egunero, ze gaur-gaurko ere daukagun gobernua gutxiengoan dagoen gobernua da. Eta lortu ditugu, hain zuzen diputatu nagusiak Eider Mendozak berak gidatuta, lortu ditu agintaldi honetan zehar, hain zaila aurre ikusten zen agintaldia, por cierto, oso akordio garrantzizkoak, aurrekontuak aurrera ateratzea aurrenengoa izan ezik, ezuk aipatu bezun reforma fiskala, oain tasa turistikoa, beste hainbat, eta horretan diardu. Gutxiengoan dagoen gobernu batek lan handiagoa dauka, hori ukaezina da. Ze, gehiengo aukitziak beste egonkortasun bat eta beste lasaitasun bat ematen dio dozein gobernuri. Guk ez diogu inori atia izten akordioetarako, akordioen mamia, herritarrentzat ona denean. Eta EH Bildurekin saiatu izan gea, baina benetan nekatu arte kasu batzuetan. Eta arazoa izan dugu EH Bildurekin akordio sakoneko akordioak lortzeko hori egia da. Eta zeri egozten diozu, ezintasun hori? Ezintasuna, EH Bildu gerekiko adostasunak lortzeko, adostasun sendoak edo garrantzia handiko adostasunak lortzeko duen borondate faltari, eta hori nabarmena da. Adibide bat jarriko dizut, askotan jartzen dutena, baina ez oso erraza, ulerterraza iruditzen zaidalako. Badira urte batzuk, urteak zoritxarrez oso azkar pasatzen dira,
baina Bilduk agindu zuen, ez? Foru Aldundian, baita Donostiko udaletxean eta hainbat udaletan, gaur egun ere bai, baina bi hoietan 2011ko hartan Eusko Alderdi Jeltzalea oposizioan zegoen eta EH Bilduk orduan gobernutik gogor jardute zuen sistematikoki alderdiaren PNV-ren kontra. Eta hala ere guk erantzukizunez herritarrekiko dugun erantzukizun horren arabera, ahalbideratu genituen, Bilduren aurrekontuak bai Foru Aldundian, bai Donostiko udalean. Arrezkerostikan 11 urte pasa dira. 11 urtetan EH Bilduk talde ezberdinak izan ditu, bozeramaile ezberdinak izan ditu, estrategia politiko ezberdinak aplikatu ditu, 11 urtetan 11 ezezko borobil jaso dugu. Eta ez garelako saiatu, EH Bildurekin. Azkenengo honetan Podemosekin lortu genuen tratua eta horretan geratu zen, baina aurreko urtean EH Bilduk eskatzen zuen guztia eta ez zuen gutxi eskatzen, guztia, onartu genien, negoziazio luze baten ondoren, dena, eta hala ere, aitzakiak asmatu zituzten ezezko emateko. Orduan, horrek argi uzten duena da, azaleko adostasunetarako eskaintzetatik haratago gaur-gaurkoz eta orain arte, EH Bilduk ez duela lankidetzarako, Eusko Alderdi Jeltzalearekin lankidetzarako asmo zintzo eta benetakorik euki. Eta gero paktos de país eta eskua luzatzeak eta horrelako eszenifikazioak egiten dituzte, eszenifikazioetan oso abilak direla aitortzen diet, ni neuk, baina ez dago, zoritxarrez, esango dut, benetako akordio borondaterik EH Bilduren aldetik Eusko Alderdi Jeltzalearekiko. Joan den egunean Otegiri entzuten nionez, bi alderdin arteko lehia aitortzen zuen, biztakoa dana, eta horrekin batera esaten zuen azan, lehia bai, baina lankidetza ere bai. Magina bat aldiz, gu geuk urtietan erabili izan dugun leloa, bestalde. Lehia nabarmen, lankidetza itxurazkoa, edo lankidetza eskaintza itxurazkoa. EAJaren eta EH Bilduren artean momentu hontan irekita dagoen negoziazioetako bada, enplegu publikoaren legearen erreforman euskara eskakizunak blindatzearen inguruan. Bi proposamen daude mahai gainean, Eusko Alderdi Jeltzaletik esana duzue, oso urruti daudela posizioak eta EH Bilduri, besterik ez bada abstentzioarekin zuena babesteko eskatu izan diozue, batere aurrera piderik eginda, negoziazio horretan zudakizula? Hemen arazo handi badaukagu. Eta arazo hori ez da oso zarra. Orain dela urte gutxi sortu zaiguna da. Orain dela oso urte gutxi arte, lau bat, 5 bat urte gehienez, adostasun zabala, konsensu zabala egonda, herri honetan eta eragile guztien artean euskararen alde egiteko. Eta konsensu hori apurtzen hasi ziren zenbait sententzia eta arrezkerostikan sententzian dana bat etorri zaigu. Herri langileen kontratazioaren orduan euskara eskakizunak direla eta ez dira bakarrikan epaileak edo epaitegiak izan, sindikaturen bat eta eragile politikoak ere tarteko, eta abar. Eta benetan atakalarrian jartzen ari dira, 40 urtean, euskararen legea onartu zenetikan, 82ko hartan, lortutako normalizazio prozesua. Horrei aurre egin behar diogu, eta premisa horretatikan abiatu gera, nola baiteko aterabidea asmatu nahian, lege proposamen bat lantzen. Lege proposamen hori landu dugu ez neuri edo beste ejekutibako kideren bati okurrituta, baizikan eta administrazio publikoan eta euskararen normalizazio munduan benetan adituak diren legegizonekin eta personekin landuta ustez gure proposamen horrek jarraibidea ematen diolaik, 82tik arrezkerostik egon den konsensu horren oinarriari, egiteko moduari, normalizazio bide bat egiten jarraitzeko, eta ustez, sententziak aztertuta, lortu daiteken segurtasun juridiko mailarik handien ematen duelako.
Eta hori da azkenean egiten dugun lege proposamena. Zer gertatzen da, EH Bilduk bestelako azterketa bat egin duela. Eta bestelako bere azterketa horretan egiten duena da, eta ez nahi sartuko sakontasun teknikotan, ez daukatelako ere behar bada gaitasunik, baina egiten duena da, demagun logika juridikoari buelta eman. Eta planteatzen duen eredua da beste oso ezberdin bat. Azkenean nik pentsatzen dute, bi lege proposamenak irakurrita, azkenean efekto praktikoa, ondori praktikoa behar bada oso antzekoa izan daiteke, bat aplikatu edo bestea. Baina, eskema juridikoa eta argumentazioa da erabat kontrakoa. Hain da kontrakoa, erdibideko akordio bat lortzia, teknikoki, oso zaila dela. Ezinezkoa dela ez esateagatik. Baina, bi lege proposamen, bi oinarri juridiko, ez dut esago kontrajarriak, ze helburu bera dute beak, baina mekanika erabat diferenteak planteatzen dituztenean nola bideratu erdibideko. Baina bai bataren eta bestearen ondorioa efektua berdina dela, berdina, edo berdintxua izan daitekela aurre ikusten baldin baduzue, hain zaila da adostea ze bide juridiko jarraitu? Eske, guk egiten dugun planteamentua zintzoa da. Esaten duguna da benetan landu dugu, zintzotasun osoz. Benetan, gure ustetan, gure legeriaz eta gure administrazioaren gora berataz eta funtzionamenduataz gehien dakitenekin landutako proposamena egin dugu. Eta beraz, hori horrela pentsatuta, gure proposamena izan daitekeela eraginkorrena segurtasun juridikoaren aldetik sinestuta egiten dugun proposamena da. Ez daukagula negoziatzeko borondaterik. Eukiko genduke baldin eta negoziazio hori bateragarria izango balitz, baina kasu honetan ez da. Ze batek logika bat aplikatzen dut, beste batek orain artean sekula aplikatu ez den beste logika bat. Eta ordun nola ez dan posible egiten dugu eskari bat. Eta da eskari xumea eta humiltasun osoz. EH Bilduri eskatu mesedez, abstentzio baten bitartez ahalbideratu dezala lege proposamen hori aurrera ateratzia, eta gero ikusiko da, benetan guk uste eta nahi bezala nahikoa segurtasun juridiko eskaintzen duen eta nahiko bide segurua gauden arazo honetatik ateratzeko era txukun batian, eta balorazio hori partekatuko degula baita EH Bildurekin. Ulertzen dut, negoziazio aldia ireki dela, baina aurrera bidea ondirik ez dela egin. Egia esango izut, azkenengo momentuko albisterik ez daukat honen inguruan. Nik aste hauetan egin izan deten hausnarketa baten ondorioak komentatzen ari naizen guzti hau. Behar bada nik ikusten ez deten erdibideko konponketara batera edo hurbilketa batera iristeko bidea asmatzen du edo ikusten du norbaitek, ez dakit. Premisetatik abiatuta ez da erraza, baina beno. Azken egun hauetan, aktualitate politikoan erdigunean alderdi sozialista ere badago, PSOE. Ataka larrian Sánchezen gobernua, azken ordu hauetan ikusi dugu, PSOEren egoitza nagusian guardia zibila, miaketak egiten. Eusko Alderdi Jeltzaletik Sánchezi legealdia ez luzatzeko eskatua diozue, hauteskundeak omeniko liratekela berandu baino lehen. Atzokoa eta gero estuago ikusten duzue alderdi sozialista? Guztionen inguruan nahiko nukena esan da, batetik anaxek ursidadea dabilkiten. Alderdi sozialistak eta baita alderdi popularrak ere. Ematen du elkarri zapaltzen dabiltzala, ez? Kausa judizialetan. Baina egia da, alderdi sozialistarena gobernuan egonik, egoera oso larria dela. Ez dakit, lenguan somatzen nion baten bati, behatzi kausa zabalduta dauzkalanik ez dut kontua eramaten. Eta egunero gabiltza, komunikabideen portadak ikusten, honi emanak. Nik esan nahiko nukeena da, berez, ez dakit hau nola esan ere, eta ez dakit ere altura hauetan, esan ezkero baten batek ulertuko duen, baina ez da gure gauza. Gu, Euskadi gehala eta beste errealitate bat gehala. Eta Espainiako kuixidade hori konpondu dezatela, beraiek alduten bezala. Badute zer konpondu. Eusko Alderdi Jeltzaleak Sánchezen gobernuari legealdi hontan babesa eman dio eta investidura akordioa dago. Sánchezen gobernuari aurrena zensura mozio anertu genion 18an oker espaldiman nago. Eta arrezkeroztikan babestu izan dugu. Ez
babesteko bokazio berezi badaukagulako, ez Espainiako gobernu hau ez beste inolako. Baizekan eta gu beti logika batekin jokatzen dugulako Madrilen eta da gure babesa eskaintzen dugu beti ere tratu baten arabera. Euskadiren interesen defensan eta Euskal Herritarren interesen defensan eta hobe beharrean. Eta bueno, kostatzen zaigu, hitza emandako guztiak lortzea, ze batzuek, hitza interpretatzeko era malgua, esan dezagun, daukatela. Baina, honekin esan nahi detena da, Pedro Sánchez, arazoak dauzka kausa judizialetatik haratago. Aurrekontuak ez ditu aurkeztu lege gintzaldi osoan. Eta ematen du, garrantzirik gabeko kontu bat izango baritz bezala. Hori, oain artean, oain dela 5 minutu arte, politika munduan eta demokraziaren parametroetan oso larria izan den kontu bat da. Baina, nunbain normalizatu egin du Pedro Sánchezek. Hori batetik, bestaldetikan, gehiengo prekario bat daukala, nabarmen da, aspalditikan, eta joera ikaragarria, ez azkenen honetan, baizikan eta urte guztietan, errege dekretuz, ez, gobernatzeko. Eta geho gainea, egoera guzti hau, eta egoera guzti hau kudeatzeko gaitasun handiak eukiko ditu, hala diote, baina zenbateraino gobernu batek eraman dezake aurrera gobernu jarduera normalizatu bat horrelako egoera baten baita. Hori da hausnarketa, eta horretaraino. Esparru askotan segurutzat jotzen da, hurrengo hauteskundeen ondoren ikusi behar noiz deitzen ditu, baina hurrengo hauteskundeen ondoren ziklo aldaketa bat etor litekela eta Alderdi Popularraren gobernu aldi bat etor litekeela. Aldi horretan, orain egindako aurrerapen batzuk, besteak beste, abiadura handiko trenaren inguruko konpromisoak hartu direnak, edota Espainiako gobernuak hartu dituen konpromiso batzuk hoietan atzera egiteko arriskoa ikusten duzu? Abiadura handiko trenaren inguruko konpromisoarenak da gutxien kezkatzen hauenak. Gauza bat argi esan dezadan. Pedro Sánchezen gobernuaren egoera nabarmentzeak, lehen saiatu naizen bezala, ez du esan nahi, Alderdi Popularra eta Voxen alternatiba gure alternatiba denik, ez da eta gure alternatiba. Hor konpon. Baina, horrela jarraitzen baldin badu, eta gauzak zuk esan bezala gertatzen baldin badira, gehienez ere urtebete eskas atzeratuko duen kontua da. Ikusteke dagoena dana. Ezu borrokatu daitezke baita ere, bakoitzaren posizioak eta irabaztera atera. Baina horretaz aparte, abiadura handiko trenaren kontuarekin ezkeia lotxe ematen dit, altura hauetan aipatzia gaiak. Alderdi Popularra eta Alderdi Sozialista biak egon dira azkenengo 30 urtean gobernatzen Madrilen. Abiadura handiko trena baien eskumena izan da. 30 urtean zenbat aldiz bai batzuk zein besteek kale egin dute. Euskal Alderdi Jeltzalearekin desde luego izan da lotutako konpromisoei kale. Eta guendikan hemen gaude zai. Etorrikote da. Eta gero daukagu eskioko kontua. Astentan Santano estatu idazkariak esan du urtea amaitzerako espero duela Nafarroarako lotura nondik egingo den argitzea. Nik ere espero dut baietz, baina horrela dara magustak izan bat urte. Zundaketak ziala, etziala, azterketak eta geologia, eta itzakila hemendik eta itzakila handikan. Zenba denporan egon behar dugu zai. Eta gainera ez da hori okerrena. Okerrena da guk hemen oso argi daukagu, oso argi, loturarik zuzenena egokiena ezkio dela. Eta arrazoi askorengatik, arrazoi teknikoak tarteko, baina arrazoi bat aipatuko dut. Da, Nafarroa Euskal Herriko gainontzeko lurraldeekin eta alderantziz Euskal Herriko gainontzeko lurraldeak Nafarroarekin lotzeko era bakarra delako. Eskioko lotunea. Hori egiten ezpada, Nafarroa aldendu egingo dutelako gainontzeko Euskal Lurraldeetatik. Eta geratuko da Nafarroa Mediterraneoko arko bergira, eta gu berriz Atlantikora. Eta guk hori ez dugu besterik gabe onartzen, besteak beste. Eta gainera eskiotik egiten espaldima da, lotunea, ez da egingo Iruña eta Gasteizen arteko lotura abiadura mundian. Ez da egingo. Hemen Alderdi Sozialistak posizioa aldatu egin du. Nabarmen, momentu batean aldatu egintzun. Txirrite juntzen hauteskundeetara eskio defendatuz eta derrepente aldatu egin zuen. Eta gauza desangoet.
arrazoi bat dago aldaketa horretarako, eta ez da geologiarekin lotutako arrazoi bat, da EH Bilduren presioa. Nafarroan egiten duena. Nafarroan txibiteri egiten Espainian duena. nahi desun, bai. Ziklo aldaketa batean, estatus politikoari buruzko erabakiek ze puntutarainoko atzera pausua izan dezakete. Zuk igandean Durangon egin zen ekitaldian nabarmentzen zenuen eskubidea dugula, estatus politikoari buruzko erabaki demokratikoak errespetatuak izateko. Negoziazioak oraindik itxita ez dauden momentu batean, oraindik akordiorik lortu ez den momentu batean gobernu aldaketa batek eta kolore aldaketa batek izango lukeen gobernuak hortan zer eragin izan dezake? A ber, nik ez dut politika fikziorik egingo. Eta, bueno, edo zen modutara, ariketa hori egiten hasi ezkero, ez da irudimen handiegirik behar, somatzeko, desde luego, eskuin espainola eta eskuin muturre espainolak bat hartu eta gobernuan Madrilen horrek guri, abertzaleoi, ez digula bizitza inolaz ere errastuko. Hori esan da, berriz ere esan ingo dut, Euskal Alderdi Jeltzalea behin ez da sortua izan eta behin ez du jardun Espainia salbatzeko asmotan. Konpondu ditzatela, beraien kontuak. Guk beti egiten deguna da momentuan ditugun tresna, baliabide eta ahalmenen arabera gure herriko interesak gure herrien defendatu. Eta orduan, dagoena Madrilen, agintian, gu saiakera eta ariketa horretan jardungo dugu. Eta, klaro, estatus berriarena, Pedro Sánchezekin alderdiak sinatu zuen izendapen ituna, oain dela, ez dakit, 3 urte izango hau, 2. 2023. Eta gauza asko azaltzen dira. Batzuk, bete dira, atzo errepasu txiki bat emanion, sektorial batzuk desente, bete dira, beste batzuk ez dira bete. Oraindikan ere, estatutua betetzeko kronograma ez ja azkenengo itun horretan baizikan eta noiz, 19 ministro konseilutikan pasatakoa bete gabe dago, gizarte segurantzari dagokionez. Eta gainera, azkenengo tratu honetan, espreski sartu genuen, gure naziotasunari nolabaiteko bide emateko prozedura bat akordatu genuen Pedro Sánchezekin eta bere sinadura dauka. Pedro Sánchezek ez du ezerre mugitu horri buruz. Ezerrez, egia da, bitarte honetan eta paraleloan, hemen saiakera bat egiten gabiltzala, bai Alderdi Sozialista bera, EH Bildu eta gu geu, Euskal Alderdi Jeltzalea, estatus berri hori nola gauzatu edo zertan oinarritu erabakitzen. Hain da diskretua ezin dela ezer esan, eta gainera esango banu zerbait handu ezak bronka botako lidake, beraz ez nijoa esatera. Baina noiz iritsiko gara akordio batetara, akordio horrek benetan jauzi importante bat suposatuko du, hala behar duelaik, eta horrela balitz, ze denbora dago, Pedro Sánchez gobernuan dagoelaik, hori Madrilen ontzat eman dezaten. Ez dakit, osea. Eta PP eta Vox ez direla hobeagoak izango? Ez dira hobeagoak izango. PP eta Voxen batura bat gauzatzen baldin bada, Eusko Alderdi Jeltzalearekin ez zertarako ez kontatzeko hori oso argi esana duzue, baina Voxen premiarik ezpalego ekuazioan, PPek bakarrik gobernura iristeko aukera izango balu, EAJak aztertuko luke baldin eta Euskadiren interesetarako onuragarria den zerbait etor baliteke PPren gobernu bati babesa ematea, oraingo hontan Alderdi Sozialistari eman dion bezala? Leno ere esan dut, guk edozein dagoela Madrilen gobernatzen, ez dugu babesa eskaintzen, ez da filia politiko bat, ez da maitasun kontu bat, ez da hori. Gu, zoritxarrez, abertzalea naizelako esango dut, eta gainera oso abertzale naizela esaten dute, eta hala da. Zoritxarrez, Espainiaren menpe gaude, gaur-gaurko. Segunen batean, akaso lortuko dugu esogotia. Gaur-gaurkoz bai. Eta gaude joku dinamika batean. Eta orduan, joku dinamika horretan, guk oso argi daukaguna da, edozein dela egoera, aleinak eta bi egingo ditugula, egiten jarraituko degula, politika honak, herri honentzako onak izango diren politikak gauzatzeko alegin horretan. Eta da, tratu bat. Horrez dago bestelako konturik. Alderdi Popularra egon izan da, leno ere, eta egia da, tratuak egin izan ditugula Alderdi Popularrarekin, eta izan dira onurak, herri honetara onurak ekarri dituzten tratuak, kasuan.
alderdi sozialistarekin egin ditugun bezalaxe. Euge Arrizabalaga, Gipuzko Buru Batzarreko presidentea. Eskerrik asko Euskadi Eskerrik asko zuei eta primerako eguna izan denok. Horrengora arte. 9:00 eta